Kaixo, Moodleen ebaluazio sinplena, arruntena nola egin ikasiko dugu. Moodleko gure ikastaroan gaudela, edizio moduan, sartuko gara zeregin batean. Zeregin hau konfiguratuta daukagu, baina begiratuko dugu, ezarpenak eman da. Eta hemen daukagu noiz irekitzen den da noiz ixten den. Hau normalean ateratzen zaigu itxiera datarik gabe, entregatze data bai, baina abisatuko digu berandu entregatua dute. Nahi badugu itxi dezakegu edo beranduago entregatzen utzi, baina guri abisatuko digu. Bueno, importantena guretzako kasu honetan kalifikazioa da. Kalifikazioan jarri dugu puntuazioa eta 10-etik. Kalifikazio metodoa. Jarri dugu arrunta. Aurrerago ikasiko dugu errubrikekin nola kalifikatu. Baina oraingoan lanari jarriko diogu. Kalifikazio bat, nota bat eta kit. Gorde. Hemen zereginean gaudela, joango gara eta hemen ematen digu informazio bat. Zenbat dauzkadan kalifikatu gabe, bidalita daude. Hemen bi aukera dauzkat, ikusi bidalketa guztiak edo hasi kalifikatzen. Bidalketa guztiak aterako zaizkit, hemen ikusten duzue, dauzkadan ikasle guztiak. Asko aukiko banitu, joan naiteke, izenaren arabera filtratzen, eta abizenaren arabera. Askotan hau horrela gelditzen da eta kontuz, bueltatu behar zarete guztiak, gero ez ditugu topatzen da ikasleak. Hemen taldeka ere filtratu genezake, taldeak eginda bali baduzkagu, gelak eginda bali baduzkagu, eta joan gaitezke kalifikatzera. Horrela. Bestela, baita ere, kalifikazioa ematen badiot, zuzenean joango naiz, kalifikatzera. Hemen akatsa ematen dit, hona joaten naiz, hemen aterako zaizki dauzkadan ikasle guztiak. Joaten naiz ikasle batera, eta hemen daukat bere lana. Hemen daukat bidaden didan fitxategia, baina ikusten dut. Dok fitxategiak, PDF-ak, fitxategi normalak ikusten dira berehala, JPG-ak ere bai. Orduan hemen daukat aukera bakarra kalifikatzeko, jartzeko 0-tik 10-era. Eta hemen iruzkinak egiteko. Feedbacka emateko, ebaluatu ondoren, zuzendu ondoren, lan hau. Ze aukera dauzka zuzentzeko. Bueno, hemen ikurtxo batzu dauzka, zerbait txarto badago, jarri genezake, honela. Ondo badago adibidez, azpimarratu ere, egin dezaket, kolorea aldatu dezaket azpimarrari, lauki bat ere erabili dezaket, edo borobila, edo marra, horrelako eskuz egiteko. Nahi badut ezabatu, klikatzen dut gezian, klikatu eta zakarrontzia. Beste aukera polit bat feedbacka emateko, hau da. Postitak edo ohartxoak jartzeko. Imaginatu, hemen jarri nahi duala, ohar. Egin dut, klik kanpoan eta ikusi nola gelditu zaidan. Orain joaten naiz gezitxora, hau, eraman dezaket, nahi dudan lekura. Ezabatu nahiko banu, klik egin, hemen daukat ikurtxoa, eta ezabatu iruzkina. Honi kolore aldatu dezaket, klik kanpoan, eta horrela joaten naiz ohartxoa jartzen. Kalifikatu dut, jarriko diot, 7 bat. Hemen emango nioke iritzia, zer dagoen ondo eta zer dagoen txarto. Gorde aldaketak da bertan geldituko nitzake, eta gorde eta erakutsi urrengoa. Urrengo ikaslera joango naiz. Ikastaroan orokorrean nagoela, hemen daukat kalifikazioak. Eta hemen ikusiko dut ikuspegi orokorra. Hemen dauzkadan zereginak, ebaluatzeko ariketak bidalitu danak, hemen ikasleak, eta hemen ebaluatu dudana. Hauek ez ditut ebaluatu, eta joango litzake ateratzen bataz bestekoa. Orain rubrika bidez ebaluatuko dugu. Sortu dut zeregin bat, hasi nahi sortzen, hobeto esan da, jarri ditut azalpenak, hemen eskuragarritasuna, datak daude,
Utziko dut horrela, bukaera data jarriko diot, baino iste data ez. Eta interesatzeeguna kalifikazioa da. Puntuen bidez, 10etik jarriko diot, eta lehen ikusi dugu kalifikazio zuzen arrunta. Orain, errubrika jarriko dugu. Hau da importantea. Sortu dugu, gorde eta erakutsi. Zer ateratzegu? Hemen daukat, 0tik hasteko edo lehen eginda dauzkadan errubriketako bat erabiltzea. Hau da, nik errubrika bat sortzen dudan bakoitzen gorde egiten du, eta berreskuratu dezaket. Baina ikasiko dugu 0tik hasten. Errubrikari izena jarriko diot, hemen azalpen bat, nahi izan ezkero, eta hau da rubrikak egiteko tresna. Hemen jarriko dut ebaluazio irizpidea, eta hemen jarriko ditut mailak. Nik nahi dudan maila jarri dezaket. Eta beste maila bat nahiko banu, gehitu maila. Orain jarriko ditut ebaluazio irizpide gehiago. Gehitu irizpideak. Jarri ditut bi irizpide, teknologiako konpetentzia espezifiko batekin erlazionatuta daudenak, eta orain beste bat gehituko dut. Entrega. Entrega garaiz egin duen edo ez. Eta orain jarriko ditut baloreak. 10etik esan dugunez, honi jarriko diot 5 edo beste bat jarri dezaket. 5 eta honi ere jarriko diot 5. Puntuazio gehiena, 5 eta 5, 10 izango delako. Honi jarriko diot 3. Eta entregarena jarri dut, berandu entregatu du eta garaiz entregatu du. Berandu entregatzeagatik kenduko dizkiot 2 puntu. -2 jarriko dut. Eta garaiz entregatzeagatik ez diot emango punturik, jarretuko du berdin. Eta beste bi hauek kendu egingo ditut. Horrela ba, osatuta dago nire rubrika. Hemen hainbat zehaztapen daude eta horrela utziko dut. Egin dezaket gorde zirriborro gisa eta ez banu bukatu eta jarraitu dezaket eta ja zuzenean gorde rubrika. Kalifikatu beharko banu, joango nitzake, kalifikazioak, eta hemen daukat errubrika. Horrela ez da oso ondo ikusten, beraz ikurtxo honi eman ezkero argiago ikusten da. Eta ja, egin dezaket, aukeratu, nik nahi duena. Ondo entregatu du, beraz 8 puntu okiko ditu. Irizpide bakoitzean ohar bat jarri nezake, feedbacka eman nezake irizpide bakoitzean. Bere onera joateko berriro klik hemen jarri nezake iruzkin bat, feedbacka emateko, lana nola egin duen, eta orain gorde aldaketak. Zereginean gaudela nola ikusiko luke ikasleak. Joango gara, aldatuko dugu rola. Aldatu rola, ikaslea, eta hemen ikusten dugu ateratzen zaiola zer ebaluatuko den. Irizpideak, zein izango diren ebaluatzerako. Hau dira gehiengo atera dezakena, 5 eta 5, 10, hori jarri dugulako 10etik izango dela. Eta hemen 2 puntu kenduko zaizkio, data baino beranduago, entregatu ezkero. Eta horrela, hasi gaitezke ebaluatzen. Edo modu sinplean, arruntean, edo errubrikekin. Agur.